Hiru puntu oso garrantzitsu, kostatu zitzaigun, baina bueno, hiruak atera genituen eta aurreko partietan ba galdu egin ditugu, ez dugu dinamika on bat atera, baina bueno, hiru puntu hauekin eta ea aurrengo Mirandes eta Arenas urtea amaitu baino lehen ateratzen ditugun eta ea hor jarraitzen egun goian. Bai, azkenean gu gure jokua bai galdu irabazi ba mantendu egiten dugu. Eta oso garrantzitsuak izan ziren hiru puntu hauek, ze gainera etxean bakarrik hiru puntuak izan, ba jokatzeko modua ba oso onak izan ziren. Bai, partido zaila dugu igande honetan Mirandesen aurka, playoff postuetan daudela eta bueno, ba aurreko bi partidu jarraian ditugu etxean eta aprobetxatu behar dugu orain dugun dinamika, golak iritsi ziren eta ea igande honetan berri iristen diren. Ba, partida oso zaila izango da, seguru. Mirandes denboraldi osoa darama playoff postuetan eta bueno, aurreko denboralditik ba ezagutzen ditugu jokalari asko eta oso maila handiko jokalariak dira segunda berako eta bueno, ea gure estiloan jarraituko dugu eta horrela saiatuko gea hiru puntuak ateratzen.